Printzipioa ez da goiz edo beratetxea. Une bat milaka urteren einekoa izan daiteke. Ez hor, esan, ez hemen, alta denetan gure begien aurrean. Uda etorri zen eta ez nintzen ohartu. Bilkuretara joateko bidaiak egun argiz egiten dituen. Ekia begietan eta ertzeko belar usain gatibatzaileak sudur mazeletan kilikari. Etxerakoan aldiz, bihotza erdiraturik egiarran. Zeru zabaian dilindan bezala izar dizdiratsuak zenbatu eta autoaren aitzinean gaueko gidari seguru, ilargia begiztan ezakeen. Ilunpean noiztenka askonar sotilek edo kahaka plazidoek abiadura hausten zidaten. Egun argitan, gauerdiko samaren gerizatik iguinezin, hainbat urtez kargaturik lehiatzen zen txirrindulari profesionalaren antzeran enbilen, sentsazio berriek iraupen fizikoaren hortzimugak urruntzeko partez, murrizten zizkidaten, murriztasun trinkoa gogoko nuela onartzeraino. Bardarratzean, soardizela, herrialde mutuan barna ibiltzean ez nuen beste pentsurik. Astun eta patetikoki maitemindu nintzela doi-doia konturatzen nintzen. Ezar gizagiaz, are gutxiago artizar potoloaz. Sekula ere behatuko ez ninduen izaki batez. Basautzia zuri, megakataklismoa. Behin sumatu irrimarra, ahotsaren nabardura, bularren kulunka zainarta edo ipurdi borobilen balantza sarmangarria, dena biribelketa nardagarrian kasko sokoan geratzen alziren betirako inprimatuak. Alatan, memoriak sos deiak bidaltzen zizkidan, begidazta bakoitza azken aukerakoa bailitzan. Eiki, bizia une orotan, ondarra utuan trenkatze zen, auta eremua gero eta ertziago izanagaitik.